Kaixo, ba, nahi ere katea segitzen toko hau nahi aginduz eta hemen doa ere bertso edo puntuaren erantzuna. La neguna behin goz alduzu bukatu, eguna bukatu zen lana etzen amaitu, Etxera iritsita komuna garbitu, labadora eseki, erropak plantxatu, obenon ofizinan afaltzen gelditu. Obenon ofizinan afaltzen gelditu. Bueno, eta kate segida mateko, banik Egoitz iturbei, luzatzen dio gonbidapena, eta ondorengoa da, behar beha jarriko dioten puntua. Agar egoitz. Gogoratzen altzeran nundagon urretsu,